Igaro da denbora 2014 urtean mendira ekimena eratzen hasi ginenetik. Urte hartan Oiartzun herria topaleku harturik, hainbat lagun elkartu ginen euskal preso iheslari eta deportatuen giza eskubideak aldarrikatzeko. 2016 urtea dagoeneko hemen dugu, baina aldarrikapenak gurekin jarraitzen dute. Sakabaneketarekin bukatzea, larriki gaixuri dauden presoen kaleratzea eta salbuespen legedirekin amaitzen dira gure aldarriak. Gure konpromezua serio eta irmo harturik, mendiko kirolario bat egiten dugu sare gabian jartako giza eskubideen aldeko trenarekin. Hori dela eta gure bagoia betetzera goaz. Giza eskubideen aldeko trena tontorreraino eramateko herritarron inplikazio ezinbestekoa da. Horretarako mendiko botak eta motxila prestatzen hasi eta gurekin batera apirilaren 3 egingo dugun lau tontorra ekimenera parte hartzerako gomitea luzatzen dizuegu. Ekimenen honen oinarria Hego Euskal Herriko lau tontor kutxunetako aldi bereko igurean datza. Honako mendi hauek izango dira gure aldarrikapenen topaleku. Goizeko 9:30 izanik hitzordua. Araba Gorbeirara Muru herritik abiatuz. Bizkaia Anbotora Urkiloatik abiatuz. Gipuzkoa Txindokira Larraitzetik abiatuz. Nafarroa Berienera Arbizuertik abiatuz. Egun arrakastatsu izan dadin, mendi talde zein norbanakoen laguntza ere behar dugu. Baina mendi irtera antolatzeko gida lanak egiteko, naiz hamaiketago prestatzeko. Lagundu naiz ezkero jarri gurekin harremanetan, mendiraekimena@gmail.com. Mendira bidean elkar topatuko dugulakoan animatu eta zabaldu mezua. Euskal preso eta iheslariak Euskal Herrira.